egunon eta eskarrik asko, aukera hau emateagatik, ona Elgoibarra urte dexente, etorri gabe, baina beste mai inguru batean izan ginen, herrian bertan, ganbara batean, gogoan dut, herrian orduan oso modan zeneukaten futbol jokalari batekin, joan dira urte batzuk, bueno, orain, seguru asko orduan, eta datua begiratzen aritu naiz, lau hauetatik bakar bat ere jaio gabe zegoen, orduko mai ingurura izan genuenean, baina, bueno, pixka bat laurei begira jarrita, eta horrelakoetan gustatzen zaigu, eta badakit zuentzat ere goiza luze doala, eta, bueno, pixka bat ere denak joku beretsuan jartzeagatik aurrena saiatu naiz ikusten aman komunean ze izan lezaketen lau kirolari gazte hauek. Eta, bueno, izan dezakete belaunaldi beretsukoak direla, ze iraia Iparragirre izango genuke 1985-koa, eta June Lloydi 2000-aren urtekoa. Beraz, tartean dabiltza, Jokin Altuna, eta Odei Jainaga, beraz, bueno, garai beretsua harrapatuko genuke lau kirolari hauek, baina guk geure eguneroko lanean gaitz badaukagu. Beti informazioa biltzean txertatzen denez geure egitekoa, ni minutu eta emaitza jakin nahiko nuke. Aurrena, herriko kirolariarekin hasi nahiko nuke, ze justu leia izan berritan bera da. Liga bart edo atzo arratsaldean hasi zuen superamara bera-berak, eta badirudi kukuak oker jo zuela, June. Bai. Eta guintzen parte hori genuen bezala, baina, bueno, borregatu genuen, liga luzia da, eta, bueno, egizia da, bera, zinean lehenengo partidua rival importanteaten kontra izan txala, eta egia da, igual, ba, ez dala izan momentu honena ez, olako partida jokatzeko, baina, bueno, ja, astuta, minaki, baina, bueno, astun ja, eta danien hasi hurrengo astetako. Bueno, zure alboan dauden hiru kirolari hauek, zuk hauekin aman komunean ez duzun zerbait daukate, beraie, zuk lesiorik ez duzu, ezta? Ez. Bueno, Jokin Altunak Lekeition bueltatu behar zuen pilota partidetara, okerrezko nahi Zarautzen izan zen. Donostiako torneoan, Iztarreko bizesean lesio izan zuela, eta nonbait berritasuna da, atzeratu egin dela, kantxara bueltatze hori, Jokin. Bueno, askore ez da txatu asiratik esan zitean iru aste doia bete bat onbarko nula geldik, eta hoxe, guandik bi aste bakarrik pasai eta, bueno, ja urrengo aste lemasiko beha, hobatzen. Bueno, eta beste biek, badirudi, Iraia Iparragirre, badirudi baietz, azkenean orkatila, eta ongi asko ikusten da arrastori non dagoen, barruan torlojuren bat ere badago, futbolerako orkatila ona da eta beharrezkoa. Ja, bai, bazara, azteko modun. Bai, prinsipioz bai. Oain, aurreko azte horun lehenengo minutuko ekin itun, da, espero, ja, ontan reukitzea, temen digan, ja, gora jutea. Eta, ja, zizara, partida jokatzen, partida zaila datozki orain realari, txapetunen ligan aritzeko aukere izango duzu, ez dakit noiz arte, ez dakit noiz arte, baina, bai, ja, erronka guzti horiek eta... Bai, gogotxo, bai, azkenen partidu ikusiko dugu, ez? Aurrena billardak hauna, Euskal Herriko kopaira aztea, eta geoia geokuak ikusiko dugu pixkanak ajungo gara baloratzen da ikusten. Bueno, eta Odei Jainaga, zertan da Odei Jainagaren xabalina jaurtik eta hori ze aspaldian izan ditugun zeure berriak eta azalduko duzu, ez dira jaurtik eta erekin oso lotuak izan, ez da? Ez, aspaldian, azken urtean eta nik beste zeregi batzutan egin naiz, ez kirolaren mundua baztertu delako. Baizik eta lesio badala eta nerazken kompetizioa joko olimpikotan izan zen, kompetinean alandolan, zorbaldak lagatzen zezan moduan. Urte honetan, zei jabete iran ditut indartze prozeso baten, ia lortzen eman rekuperatzea, baina ezin izan da izan. Eta, ba, bueno, sartu nintzen, mister kontu batzutan, eta horregaitxik operazioa atzeratu egin eban, operatzen ez de hiru egun barru, orduan urteo pasaut kompetidualik eta urrengo urtean zati eder bat beha holan pasauko dut. Eta, ba, bueno, ia urrengo urteko udarako mundiala dau, eta ia presta jagatzen naizen, bestela nire helburua Paris da, 2004-an, eta hortarako nabil danian. Bueno, egun otan, iragarkire bat ez dakit telebistan, ez dakit bankitxe baten edo da, eta bukaeran lelo bat dio, ekarri dut, jaikitzen, jaikitzen esan barko benuke, goierritarrok orain digere badu joera hori, ez da? Jaikitzen jakite ere kirola da. Alegia, zailtasunean hazi, arlo psikologikoan lan bat egiteko
behar bat ikusten da lesio horiek etortzen direnean. Iraia, zeuren kasua aipatu duzu, lanketa hori egiten da, lanketa psikologiko hori behar da, garatu behar da, entrenatu behar da fisikoa bezala, burua bera ere. Nik uste lan psikologikoa bizitzen zehar, edo zein arlotan landu behar dan gauza da dela. Nere kasun behintzat, bueno, nere lesioa dela eta rekaida baten sartu nintzanen berrize, nik esaten nuen, nere entrenamendu bain ez da hobetzea fisikoki, psikologikoki baizik. Azkenen, ez da gizu lobetz bat entzabez, ez du harriri ikusten da, hor, ba, barne lanketa bat dago, psikologikoa inberra, eta bueno, gure kasun psikologoa dakagu taldean, eta horreke ba, eskertze bere lana, ondo sentitzea, eta gukin batea, ba, zulortatik gora igotzea. Aurrekoan, aurreko astean, Espainiako bueltako emanaldi batekin lotuta, kirol psikologo bat izan genuen, eta hark zantzigun, bakarkako kiroletan behar bada lanketa hori egiten dela kolektiboki, psikologikoki, lan egitea, koste egiten zegoela jendeari, zuei ez? Bueno, kosta, nik uste kostatzea ala ez, burua... Ariketa, bai. Gaurreko ariketa bat, eta taldean egiten dituzue, horretarako berak esaten zegoen, nagitasun bat talde batzutan ikusten duela. Bai, azkenen hor dinamizatzaile bat egon behar da, eta jakin behar du talde, osea, talde kirol bezala, talde batera mateare, bai, eta azkenen gu, osea, amaika jolazte dute, baina goita irugea. Da hori hartalde hori lantzen ere jakin behar da, eta bueno, ariketak egin behar dira hori hobeto emateko. Bueno, beste hiru kirolarietatik, June Loire izango litzateke, talde dinamika horretan ibiltzen dena. Arlo hori lantzen duzu ez, zuek, talde bezala? Jo, gure kasuan ebe izberdin dala, ez, guaznean amabos gera, baina guk nahi bezalak detxeitzu gorduan, egisa ere bai, ba, gure egunerokoan eta bala, ba, ez dala, igual, hain gogorra futbolian bezala. Gurean, dinamika horiek askotzen nahimeko bai jokuan eta gero ba, kanpuan ba, nik uste dute bai bai guk ez dakit eskola ebintzat nigo nahizin bitaldi dan elitian denbora librian eta alde dinamika asko ditugu nire geixo gure kontu, kluban partetik anio ez dugu eukiola eskaintzen gama guk afaitxak antola edo jorra. Oi horren nahi ez. Arlo psikologikorako guztiz behar ez. Talia itxeko nena afari bat. Denbora honetan guztian Odei Jainagak tripajate batzuk eta izango zituen, ba? Bere egoera horri buelta emateko? Bai, berak esan daen moduan hori ilunpetan ikustu, ja, oitu nahi zela ilunpetan ikustera, ez, oine, argitxasunean urtetzea pixkat kosta oengo jata. Noman pentsatzen zatena, jole, eroso ja bihurtu nahi, ja, gelitu nahi zelan kanpoko partien, eta oin berriro opera hau, eta venga, berriro puntara urtetzea, ba, pixkat beldurra moten ez da, baina, bueno, hor nahi otegon, azkenian usot Iñaki zala elkarrizketan esan da bela gizarte bat akaula gure atzean guri indarra moten eta euren ba, erakusle garala munduan eta ba, bueno, euren gaitxik eta azkenen ere gaitxik be, ba, horregon bian naiz eta horretarako ibiltzen gara hor. Kirolean jarraitzeko asmorik izango ez pasen du, behar bada sorbaldarekin aztuta zinen honuzkero edo ez? Ez dakio banik fisioak esan zestan eri hau Odei, tienes un hombro kirurgiko lan esan zestan, eta lehenko zeiatu ginen indartzen, eta esan urten. Orduan, ez dakito operauko zeste, no, ez behar nioan kirolean jarraitu behar. Nikoin bizitzeko normal eta ondo dakat, bueno, ondo. Ez dut nizindut arririk eta bota, baina ez dakit operauko zeste, no, ez. Baina bain ere asmoa beste 10 urteo kirolean jarraitzea da. Orduan. Bueno, izan dako ez beharretan, Jokin Altunak ere behar hori nabarituko zuen, bueno, aurren esan behar da, 1986an sortu behizanik, eta txapela gorren goiz etorri zirenez, ba, behar bada, amildegiaren ertzean ere askotan ikusten zenuela zure burua, eta gogoeta horiek jende aurrean egin izan dituzu, baina lesioak izan direnean, ez dakit eta pilota, esango nuke, garaibatean behintzat oso jardun individuala eta bakarkakoa zen. Gaur egun dinamika bat sartu zaizuen presenaldetik taldeka entrenatzeko eta beste. Ez dakit lan psikologiko hori egiteko dinamika hori badukazue bakarrik landu behar duzu jokin? Pelota alde hortatik ez du evoluzionatu. Kirol bezala nik beste kirol batzuk nik ustet eta pelotak ba, ni txikien itzela eta ba, ikuste zu telebistan pelota eta irudikatzen zu pelota, ba, ostra, profesionala, baina esan nahi dut, zuk zehore biatu errozkezu zure mediok, psikologoa nahi balin bazu, dietista nahi balin bazu, enpresan fisio bat ez dakeu, adibidez, esan nahi dut pelotak da kirol bat, azkeneko urte pila baten, erabatea funtzionatuna, eta ez duna alde hortatik evoluzionatu, eta nik bai irutzen zait oso beharrezkoa dela
azkenen garantzitsuna nere ustez hori dalako, ez? Egunerokotasunen, ba, zuk zure beharrak dauzkezu, udaran adiez partio pila bat jokatzen aizea, bost egunen igual lau partio dauzkezu, eta partio bat bukatzezun molestikin da, ez daukezu nion masaje amateko, dago igual urrungo unen juteza partio bat eta lesionatzea, baina igual arazo dator lehenagotik, eta bai nintzat kirol bat dala, ba, gauzoiek sartu erra daudenak. Beti esan dugu, kirol irizpideen aurretik, beste irizpide batzu jartze ote diren pilota enpresan, eta bueno, jarri duzun gai horrek hortarako bidea emango liguke, baina profesionaltasuna, aipatuko genuke, kiroletik bizi, kirolerako bizi zuek, zu kirolerako bizi zara eta kiroletik bizi zara, zu Ireia, momentu honetan, emakumezkoen futbola, gainera, Espainiako kirol egituran, kirol profesionala jarri dute, pandemia garaian eta ibili zen, zeintzu kirol ziren profesionala, zeintzuk ez, zu profesionala zara, zu 24 orduz? Bai. Nire kasun zorionez Real Club bezala dena profesionala gea eta hortaz bizia, baina orain dela gutxi ez asko arte lan hitzarmena sortu baino lehen gure liga berdineko ekipo askoko jokalarik bere bizitza aurrat hartuten beste lan matinaz, ba entrenatzen zuten beste ordu guztietan. Bueno, gure kasun zorionez bai. Jokinek aipatu dituen gabezi horiek bai, zuek ez dituzue, zuek ez dituzue, zuek azpiegitura hori baduzue, bai. Segur asko, talde handi baten egituran zaudetelako eta futbolean zaudetelako. Hori, bai, nik uste talde handi baten egitura baten gaudelako, liga berdinen azkaun beste ekipo asko kezakate horako infrastruktura ona. June Lloydik 24 orduak kirolari ematen dizkio esan edut. Profesionaltasuna zari gara izketan? Hala, ari gara edo eskualoian, oza, ni gaur egun eskualoan jolazten bat gustatzen jatalako, nio nik argi dakat hemen Espainia maia meintzat, eskualetaz nahiz la bizi bihar nire bizitzan, eta hori nire bat etin atzerera jumerko nahi zela. Orduan, ni gaur egun, ba, bai, eskualoian gustatzen jatalako, baina ni jolazten demitartian, jokatzen demitartian ikasten jarraitzuet, gradua hori naiz, eta aurten bai, bai, master bat ateratzeko asmoak inazi naiz, eta bai, ba, bueno, egunan ziar, rengzatetu beti bezala naiz, kiolaritza iru orduz, goizeko entrenamendua eta atzaldekuan, baina beste ordu guztietan, ba, ni nire kasuan ikasitzen dut, nire beste asko ba, lana edo dana dalakoa, ze ba, ba zoritxarrez Espainian eskualian da emakumietan dauan egoerakin, inorrezin da bizi. Galdetu gabe erantzun dira, zu, ordain ekonomik horik, hortik bizitzeko ez dago, ondori hori atera du. Baina eskatzen dizu, profesional bizitza bat 24 orduan, esan duzu hiru ordu ematen dizkiot, baina beti horri biliko da. Ara, azkenean egisa ezin dezula eukir, ez da nik adiz ikasten egon ezin egin guztoko jatan ez, bia universitaria hori eukitzea ez, ba, ostegunean jorgatako naiz, ja, ezin zan ez, azkenean hosti algo izan ba entrenentua zenek, anorran bai eskatze dizu atxeen hori ere bai ez, nik eramaten baden nire universitateko lagunak hain bizitza estilo hori, probablemente ditxeko nahi hostiaren entrenatzera, eta egon ez entrenentuan fizikamente, porque... Neiz egongo. Horan, ba, bai rekeritzen dizu igual geixo, emate izuna baino a nivel ekonomiko, baina, bueno, nik uste dure bai kirolari askok, nahiz eta igual bai alten bizo horrega itxikan, ez diala dedikatzen hor dirua gaitxikan, ez? Horan, nik uste dure bai pertsona bat bizi bat, bai ez futbolean, futbola gaitxik izan, nik uste ez dut uste berak irabazten duela gaitxikan itxen duela. Ere bai bat futbola gustatzen jakolako eta txikitatik anjokatu, eta jo, ba, alde zuenan, laser bada, ez? Nau biziten, gustatzen jatan adako, eta, bueno, futbolan kasuan, ba, aukera kasu bizitzeko, nire kasuan ez, baina, bueno, aldan bitartian bitxak aurrera eraman, ba, aprobetxar, netzak ere bai, opari ba, ez, zatia, estoy viviendo momentuz, neetena, eta de lo que me gusta. Beraz horre, bide emango liguk esateko, kirolaria berez, odei, lesioak lesio, privilegiatu badala. Askotan, gizarteak, gizartetik edo kanpotik begiratzen dugunok esaten dugu lako. Bere burua zaindu eta kitxo. Hau e, privilegiatu bat zuen. Ba, bueno, ber, kanpotik erreza ikusten dabe. Ba, gero, zu hor bizi zaranean eta dakasunean ba, ez jende guzti da. Baizik, eta hor kanpoan daun jende pilo bat zure pendiente. Eta azkenian, ba, pues, hori, sosiadian dakazu presiño bat, eta hori jasan beharra, eta hori aurrera eruan beharra. Eta ba, kiroletik bizitzean eta horren inguruan. Baina atletismoan bai behintzat, esan edut, hor bai ez bizi, baina bai atletismurako bizi, bai eskatzen duela, esan edut, jardun erabateko. Total, guk, zuk ez dakit parranden asuntoa, jani oso gutxi urtean ziar, eta... Udaran geixa. Udaran geixa, ez. Udan eukitzen dugu, aurten ez berdina izan da, baina aurten eukitzen dugu txapelketa guztiak, udan. Mundialak eta europeoak importantiena. Hortan guk uda justo neguan igual. Baina oso gaztetatik, Jokin Altuna bizipen
interesgarriak izan dituzue, esan edut, bueno, pilotarien kasuan, Ameriketara txangoren bat egin baduzue, zeut artean zinen, ez dakit, orain iketzara izan, baina esan edut, bizipen interesgarriak, jende asko ezagutzeko aukera, privilegiatu hitzarekin, egon daiteken, irudi ezkor hori kenduta, gauza honak, ez dakit, onarpena, jendearen gana iristeko aukera, badakite horre bere alde txarra daukala baina, interesgarritik eta bizi beharrekotik asko egongo zen. Gero, iruditzen zain, pilotari hemen Euskal Herrin bai ikusteala, norbait nahiko gertukoa bezala, o, jende desente gertuatu zaio pelotariri, eta nik beti esatet, ba, azken finen, ba, odiek esan duen bezala, baduzkezu presioa, eta bai notatzezu, ja sartzezearen, telebista mundu sartzezearen, dedik jendek askok ikuste zaitunen, ba, zuke hori notatu jezu, eta neire emeretz hortzi eta emeretzikin da ez nintzen hainbeste jabetzen, baina igual ogeita bat, ogeita bi, ogeita iru, ba, hor ba, zure sentitzen ez zaila presio, yes? Igual pixka goraka zoa zenen, baina azken finen txikitatik, gu nik txikitatik egin un bizi estilo, ama bost urtekin egin un bizi estilo, igual haiket guain, ogeita sei urtekin, eta jende pille bat ez autut, debutatu etelako, baina debutatu aurretiken, guain ibiltzen naizen launa asko dauzket, ba, behai ekibali nitsi iztienak, da nitsi naizenak, eta bai da pelota kirol bat, ba, bueno, aurkarik da, bi aurkarik, ba, igual aldagelan batea, ote, partio aurretik, partio eta geho, eta nire ustez pelota galde hortatik, ba, balore desenteak ustizkizu, ba, egun baten igual zu euforiko zaude, eta zure lagune ondoan, ba, undin triste da, oso, eta beste baten alderantziz, ez? Eta, bueno, ikasik ezu gauzu ekin, eta asko jakustu izu alde hortatik. Hor, bere izteko joera bat ere izan zen, batzuk alde batetik eta besteak bestetik, baina, bueno, hor, pilotariek ere, nik uste dut, tradizio baten eta oitura batzuren alde gogor egin eta, bai, bueno, zenbe gauza lortu zen ituztela, ze bai, aldake labarroan egote hori ere ikusi genuen, bai, bazi joala. Bai, ikasik eta apartatu nahi ziguen, baina, bueno, azkenen, hoi da polikiena ez, guik egin agustatzen zaiguna, bi ordu lehenago elkartzea eta ordu bete bat lehenago arteo, kisto kontuk izatek, gero ja ordu bete falta leheno, ja notatzen zu, ostia, hau isintzen nahi da, ja, pixkanaka batzu nerviosego, baina, bolitxe, bolitxe. Bueno, momentu txarrak, orkatil horre berak azaltzen du, iraia iparra gere, baina momentua disfrutatzeko modurik izaten da, esan edut, ardura handi bat eskatzen dizu, gorputza zaindu, bestea, hau ez, beste baino, bizipen, onoiek, kirolariak. Lesurak esatezu? Bestela, ez, oroar. Kirolari, kirolari bizitza. Bai, noski, a ber, nik beti esatet, osea, ez dala goizian jun entrenatzea eta jazta aztutzen ez denataz. Nik uste zainketa, goita lagurduko zainketa da, hola. Zainketa hortan de beste bizitza estiloan, nire kuadriak dakana nik ez dek jarraitzen. Azkenen, Euskal Herrin sozializatzeko era tabernetan da. Zerrezakean da. Nire kasun ez da, hoi. Osea, azkenen holako gauzak ekin iteituzu, baina, bueno, ba beste bideo batzuk hartzitu zu, eta disfrutatzen zu, baina bestera batea. Bueno. Zuek disfrutatu duzu, bai? Momentua bizitu zu edo gero askotan sortzen delako. Hogeita hamabost urterekin edo atzera botata, akaso esango duzu, June, momentu hura berriro biziko nuke, momentua bizitu zu? Momentua bizitzeko gaur egun gero egin behar dugunean pentsatzen ari gara, momentua gozatzen duzu? Har, nik egisa da, eukietela epokatela hori ba, txierrian eta hola ba, eskolean gaitxikan galdu nintxuela hori ba. Bidaia asko, ikas bidaia, momentu asko dezu lagan, nireko nuke egon da gaur egon bat zutezu, joe, nireko unan bizu momentu hori, ez dutena bizi, baina ni gaur egun ustez geixo bizietela pandemiatik anona, geixo biziet eguneroko Alemania, ez lehen bai igual nintzaban geixo, ba, jo, kirolari xa naiz, naiz urten bihar, formali bine naiz beti, tal, eta ontsi edak geixo bizitze momentua, ez bai, kirolari xa naiz, baina gaztia naiz bai. Orduan, batzutan nabai jakin baloratzen, ba, bueno, ikusi, ba, estelen batean jumierro nahiz entenatzea, eta pixka, ba, nekauta ba, jumierro nahiz, ba, jongo nahiz, baina emango ean bizi, posa, egotean lagunekin, ezakta ez, aurten, ni joan etorri gabe elgodaren txikioguna da oso berez isa, eta netorren etorri gabe hona bost urtez. Eta aurten nakan, ba, jaieguna ekipuan justo koinzitzu zian, segero bingoazen ostira eta zapatua torne bat jokatzera, eta nintxoan bi aukera, edo donostin gira batxena hartzen, edo, jo, bost urtean etorri gabe, etorri ona, nire lagunekin egon, dala egun oso bere ziaterriko entzako, eta, jo, etorri nintzen da egitza da, obero ostiran bidaian partiora nekautan egon. Baina, egun hortan disfrutau neman, nire lagunekin, erriko jendiekin, eman zian biziposa, eta energia positibori gaztia naiz, baina, jo, dizema disfrutau beten, niri momentu batzutan kompensatzen dira, ez? Zer zinean, jo, beti zatetena, kilola isa gera, bai, baina, ez gira kiloa isa, bakarrikan, ez garro eta bakarrikan, da arlo psikologikoa oso garrantzitsua.
Orduan ezako ba gaur egun esango nuke bai izlatzetela gaixen egunekoa eta bizi momentu hoe ez. Baina garbi dago galdera gaizki egin dela. Edo gaizki egin edo gaizki ulertu diate. Hauek disfrutatzea aisialdearekin lotu dute. Kirolariak disfrutatzea aldu kirola egiten duen momentuan, hortaran indoan eta kirolari zaren momentu hori partidua jokatzen dituzun momentu hori, aldagelako momentu hori, zen edo beste zenbait gauza hor gelditu dira, onain aipatu duzuen lagun arte hori eta jende arte hori, baina kirola bera. Askotan, sufrimentua odei muturreraino eraman da, izaten da, baina kirola egiteko momentu hori. Nik ez nean aldatuko parranda gaitxik inundik inora. Gainera mundori eskata, larrei gustatzen, bat gotatzen da parranda eta gustatzen gata, baina niri kirola gustatzen gata, entrenamentoa gustatzen gata, ze rutino ateratea gustatzen gata. Ezkenian ez dakidan, oitu naizela kortara eta horregaitxik gustatzen jatan, edo benetan gustatzen da jatan zozer dalako. Baina lesionautago naizenean eta faltan bota izan duten zozer da, orduan zozen seinale da hori. Disfrutatzen duzu kirola egiten, segura asko laurok disfrutatzen duzu. Eta sufritzen, eta tensinua egin. Horainik ere gehiago. Bon. Lehen, okerezpan daiz, izketaldian Ugarte buruk esan duen kontu batekin, lotuta, hemen egarren. Kirola egin neurrien, baina neurri hori atzetik edo aurretik gainditu daiteke, eta gaur egun behar bada adikzio maila horrekin ere lotzen da. Kirolari profesional bat, esan dezagun lauro profesionala zaretera, aztu momentu honetan ordaina. Zuek kirolerako bizizareta eta zuen bizitzan parte handi bat da. Gaur ezerrez egite ezpadut edo pesarik ez dut egin edo frontoira ez nahi zuan edo galduko dut forma. Mundua bukatzen da, Jokin Altunaren zat, puntu hortaraino heltzen da kirolaren praktika zuretzai. Mundua bukatu ez, baina bai sentitzen dik azkenen ni esnatzen ez goizen da nire zereginek dauzket. Eta ba igual bihar igual pixka deskantzatukot, baina ja astelenen berrize ba sentitzen zu beharroi, ba, ostra, zuk zure, eske nik ikustet baita ere guain, ba, gustatzen zaiten gauz bat, baina baita ere nire inbehar batzuk bezala die, ba, nire bete beharra die, eta ez baita zu bete beharro egiten, ba, azkaren zerbait gezkitzen izan seinale, eta, ba, hoxe, betire, gaur remordimendu gehiago, eta holako gauzek. Esate baterako, entrenamendurik ez dauka, realak, baina iraia iparra egirek esan du, bueno, nik badezta da, mendibuelta bat egin behar dut, edo beste, edo klubak, antolatutako entrenaldi sare horrekin osatzen da, zeure kirol behar bat, ze badagoelako hori ere. Bai. Badagoelako esan edute, bai, kirolari profesionala naiz, eta hau egiten du, baina gero, ez dakit, oporretan itxurari gabe, igual korrek ebiliko naiz, ez dakit. Baita ez, oza, urtian zehar guk astian behin bakarrik libratze dugu. Egun hortan ena izarri gomendia egotzen. Oza, nahiten gauza garra da, lasai egon. Baina, bueno, azte buru librea denen, ba, bi egun ja, eukitzia libre, ba, egun baten bat zerbait ingot. Nei, ja, korputzak eskatu iteitelako, eta udaran zer esan igez. Udaran, ba, ja, nik ezin dut egon, iru egun ez errein gabe. Osa, ja, pixka nao, ez da gita, osa, berde dosizoi, zeana, kirolana, gustatu iteitelako. Jakingo dut, eh? Odei Jainak eta June Loidek ere, gaur egun jende asko harrapatzen duela kirolak, kirola egin beharrak, adikzio puntu hortaraino iritsi arte. Bai, bueno, nik ez de, bueno, nire kasuan eske ni kirola asko zatzen jat, orduan ni adikzioa ez dakit, baina bai egisa da hori, ulo inkieto. Igande bat libra daka, ba, bueno, mendi buelta bat, edo asko batzen jata etxeko sofan jartzia. Aita kasko esaten duzta, joa, kaso guma libra eta esintza gato etxean da. Ez, zo zein biot. Paseoan, mendi buelta bat, korreka etxera jun, o, ose, ose, orduan, ba, nire kaso, ba, nire bai, nire kirola, ez nire esgelde geratu ez. Jaurtiketarik ezin egin, bola da luze batean esan duzu. Iaztik hasik, Joko Olimpikoetatik, 2023 arte lehiaketan ez zara egongo, baina kirola behar duzu, odei? Bai, bueno, ni entrenat, a ber, ni mendibuelta eta horien botia nik ez dut kirolza tartzen, eta atzo sortzi bat ordu da ibili nintzen hortikan, eta isa hilda bukatu neban, ez da hoitu eta hortara. Eta... Baina behar duzu, egun irokoan. Bai, nahi natura da, ez dakit zautzen ez denek abakit, arrantza gustatzen gatala pilo bat, arrantza ibiltzia hortikan, galduta, eta bai, entrenamentuak, hiru egunik pasatzen baditxut entrenau barik, ostras, hori, denboraldian ziar, eh? Bai, ama, gaizki. Eta oin, dairoiat hilabet eta piko porretan, eta ikusten naizen espiluan, edo fraka jazte itxutenean, eta zintxuroia jarri behar dutenean, esaten dut, uff, hoy psikologikoak. Psikologikoa dira hiru egunak. Psikologikoa dira hiru egunak. Baina, zein zein hilabete terri ezerin bari. Baina, behar dozu.
Zein gorputzak behar dut deskantzo bat, ezin zara beti hemen egon. Bai, dopatzen bazara, bai, baina bestela ez. Gorputzak behar dut bajada bat, gero berri ligotzeko eta topera goteko. Ze, azkenean gure forma estatua da, gorputzak matxakatzen zauzen zehozer, eta gorputzak matxakatzen ezin da, egon, urteak eta urteak ez. Ba, deskantza biozu, eta gero berri hor rekupera gozu. Eta oin hor rekupera zinuan, eta zatu dut, baina, odek bazen gora, hor da ala. Jokin, gazte askoren eredu zarete. Ez zeu ere, motikotan, seguro asko, kirolari profesionalak gertuan izan ezkero, ba, saiatuko zinen handik zer jasoko. Izateko modu jakin baten morroi zarete, esan nahi dut, alde hortatik vigilatua sentitzen zarete, eroso sentitzen zara, ez nien nahizen bezalako azalduko nahi? Bai, eroso, ez dakit. Nei begi esan, ilusio gehien haitxeit, ume txikiko ikuste, jaz, ni nola bizitzen un goatzen naiz, eta ume txikiko tortez ezkizuna, ba, zukine unai duela, o, dago jende heldu ere, bai, gertatzen zai batzutan, ba, ba, jende helduke pelota asko ikuste igual hemen Euskal Herrin, da, ba, hasieran bai intzitzaiten raroa, ez, ba, igual, etortez zaizunen jendea, eta, ba, pixkat, ezberdin egin zaizu, ez, zu horta oitu gabe zaude, baina, bueno, ni saiatzen naiz, beti bezala xe, eta, oi, ba, jendea inguratze bat zaizu, eta guztua, gustoa zu behaie gustoa duela, ba, neire horrek epoza mateit eta saiatzea ba, behaie galdan gustora ondai zen. Iraia hori zuk ere jaingo duzu, ez dakit, Lasarte horian, Donostialdean, askotan ez, ertzen batean, babatak beste ari izan da begire hori Realeko jokalaria da. Zena dut? Bai, baina askotan, zate, zeti aidean nahi behiatzen, oza, nire, zena ez, bai, pertsona ez honan, baina gero esatzen. Jokalaria zarelako. Hoi da, neire kostaitu zait, karo, hain pixkeak gure, oza, futbol mundun, emakumezkoen futbol mundun, oza, oso azkarri godan gauza da. Jendeak ja ezagutze zaitu. Eta ezagutze hortan, oza, nahi haidea behiratzen, oza, oia atiko, ez, futbolaria zarelako aizaitu behiratzen da. Jo, neire kostaitu zaitu ira aldatzea. Oza, nik nire, bera garaien, ez da, nahi aranburu pia, oza, diten da, aranburu bat behiratzea horla, oso, bale, oso, ondo. Normal, osea, ospetsua, baina eske bain, ni naiz ospetsua, nahi ezagutzea, hori nahi kostaitu zaitu. Claro, eta hori aldatzen ari zaizu, hori behar bada lanketa hori egiten ari zara? Bai, pues batzutan nire inorantzien esatzen, joder, zeitea, zerrakat ni, baina geho esatzen, bale, nahi ezagutzen ezagutzea jatelako, ordu monos. Polita da bire bai, eta jo, txikik gatzea daizkitu, zure ondon jarri, eta ezer esakabe hola gatzea daizkitu nenda. Ba, nire, kegatuko nahiz, barra dut, hondo. Bueno, superamara berabeak, eskuboloian, eta nesketan, Euskal Herria, baina bereziki Gipuzkoan, zuztar sendoak ditu, Oiartzun hori, edo, beste egiz bada herri mailan, edo, taldeko jokalarien gan, ikusten duzu, zuk, bueno, June? Nik uste eta arrobixen ugal, ba hori. Begira dauzkat, zera hori? Ah, nik zango, esan, nire nostetik anjuten egin zinean pasiatzen, eta horan egiz jata hori gertatzen, niri ez dozta inorak ezagutzen. Beraz, futbolean emakumezkoetan gertatzen dena, gizonezkoetan gertatzen dena, emakumezkoetan gertatzen dena, eta eskubaloiarekin antzeko zen. Eskubaloiak ezak hain beste reperkusion ikuste, ez nire nire nostetik anoianean kaletik an ekipoko inorak ezagutzen. Nire ez jata inoiz gertatzen, oi, joan, inoiz begira geratzea, edo, keba, keba, ez dazte ezagutzen, baina, bueno, arrobixan, jolazten dugunean partibak eta etortia bat ekipoko infantiak edo kadetiak eta hola niri iruz etxen dozta. Ze, azkenean bere entzako nik, haibiz, hartu bertaren gero nafari bat ekipokoekin, eta jo, etorria, etorri zegoen... Partida galduta gero? Bai. Ekipo eten. Ekipoa pinen, ja. Arlo psikologikora. Danak negarrez apaltzen. Hori da, animatzen. Eraten, ondo, eraten. Ez hori, ez nire gaxo dugu, naiz. Atzo justu ez. Ez, torreza neska bat, Irunekoa, zazka, mozazki urte. Eta, geduena fari erdixan da, bueno, akago itxura beti torzenean berrixak hitz egiteko. Eta, torreza neskia jaikizan, esan zozkun, jo, ba, netzako soberesia da, segun dela pareat urte, nintorzen nintzen ona, gazkara zuei ikustera, telebiztatekan ikustera, eta zinek esango zoztan, gaur egun zuekin ongo nintzala entrenatzen, eta gaur, lehenengo partio ofizialian zuekin bankiluan. Netzako hori bada. Jo, ba, zuretzako entzutia hori, neska batena, beretxetik dator da, komo, jo, eske zuelekoan egon ez, nire bai, bera ikusten neretxetik, ganez, oran, neretzako horia da, neikoa. Osa, ez dut bihar, igual jatez jendeak ez esagutzea, komo, iznegar jarrintzan isa, xala da. Odei jainagari ere, atleta gazteekin gertatuko zitzaion hori, hori da, Espainiako marka daukana, bueno, laurogeita lau metro bota zituena, hori da. Berak esaten zebana, holan, ez da bapateko gauza, da prozeso bat, urtian, gero eta ezaguna bat zara, azten zara elkarrizketa bat egiten irratian, azten zara
ai, telebistako zeo zer egiten duzu, ai, periodikoan urtetzera, tan, Espainiako txapelduna rekorra, olimpiadara joan zara, eta lako baten, ez da, egun bat, dibestera, igual amarrute pasau dia. Eta ni neu, ez dut uste aldatu nahi zenik, zaiatzen ez naturala izaten, ez que naturala nahi, ez jata besterik urtetzen. Orduan, pues hori nik ez dute personaje baten rola jokatzen, eta kaletik ibiltzen nahi zen momentuan, niri ez dakit behiratzen desten, ai, behiratzen desten. Ez dakit behiratzen desten mister asunto gaitxik, modelo asunto gaitxik, kirurari nahi zelako, isa bi metro katelako, baina bai, txutxu mutxuak hor sarri goten dira, baina bueno, oituta nago, eta ez importa. Ez gehi, zorratzen ez dakit jau, ez urbiltzea zehose esatera, hortik entzutia baino. Nahi xa dut esatea, ez dakit, eta komentario baten, zen nio, azkenean, ba, igual ikusten ez de serio, eta ba, atzera beldurtu txen dira, hori, pues, barrera bat sortzen dut. Baina nik gero pertsona natural bat naiz, eta inorrekin ez dakat arazorik behar baitxeko, eta guztia baitxeko, eta guztia egoten naiz. Bueno, naturaltasun horrekin beraz, pentsatzen dut, inolako hormarik ez diozu jarriko, komunikabideekin egin beharreko elkar bizitza horri. Ez dakit, askotan atzetik dituzu lehan, elkarrizketa bat bestea. Guztiko jaten telebizta lan eitxe, orduan. Orduan ez ez, inundik inola, beti elkarrizketa hau, eta diagauza bat. Gustatze gatana mikrofonoa, men baino naixo eta guan euki. Eta, bai, ondo, gustore biltzen naixen leku bada. Bueno, bereziki, beste hiru protagonistetatik, badakit, Jokin Altunak bola da batzu behintzat izango dituela, final baterako sartzen baldin bada, ezin bizia izaten duena, ze baldin badira agerkari paperezkoak Euskal Herrian ez da izan bada izango dira. Jode ezagun, amar, telebistak, irratiak, final baten aurretik, elkarrezetak eman behar, Era mangarria egiten zaizu mundu hori, nekagarria kendu beharreko zerbait zati batean zer diozu Jokin? Ba, dala hiru urtea adibidez, esan nion final batea sartu eta beti zatea finala sartzeatik enkiston poza eta gero etortzen zaizu, ostia, baina guain entrevista egin behar, hain beste entrevista egin behar. Esa, jo, aber ezin aldan gutxi goi, no? Ze guk aukera okitze dugu, igual, hiru lau egun dezberdinetan ikeko, bestela bi egunetan okentzeko. Eta guztira, hasi nintzenen, lehenengo finala jogatu nunen, ba, zazpi ordu gola. Elkarrizketak, prensa eta gero irratik ebai. Eta esan nire jode, ja ez nula, da guain lau ordukin hola pasatzea eta bueno. Haiko, oain saiatzen naiz, entrevista itxeen naizen bitartene bai, nire buru entrenatzen. Lehen ez da guain bai. Eta ja, ba, o mensaje positibo sartzen juten buru, no, behintzat zehozertako balio izateko. Lehen ja momentu bat iristezan, buah, ja, eta guain berriz bai xe, pixkanaka. Guk esperientzia ez dakigu, irratitik, final batean aurretik, gehiago barba diogu, Jokin Altunari esate baterako, enpresako prensa arduradunak esaten dizu. Bihar amaikak eta bostean. Baina bost minutu, ze amaikak eta laur denean, diario Navarra deitu behar dio. Amaikak eta goita bostean, berriak eta gero esaten duzu. Eta nize galetu behar dio, Jokin esaten duzu. Alda nazkarrena botako diagu elkarrizketa. Gio gertatzea batzutan pilota aukerak eta osteunen, da orduan berriro. Ikiezu elkarrizketa. Berriz, aurreti izan dago guzti esan behar zu, alderantzi izatezun bakara materiala nolakoa dan, eta go, finaleko egunen, guain, ordu erdi lehena gore, berriz elkarrizketa, joiz be. Ja, esan behar okuzu, ba, oixe, ze bazkalduzun, gozen guzintezun, eta oixe, hola. Bueno, zuen inguruan ere, gero eta zera handiagoa dago, gero eta zuen gana heltzeko komunikabideentzatek, gero eta oztopo gehiago, gero eta jende gehiago ate jokazuna bari duzu hori, edo, ez, lasai. Ate joka bai, baina gu oiteru, beha, bat da. Orduan, gu banatzen ega, hori ire freskertzea asko. Baina, bueno, bai dala egia, ba, bueno, ez da egite, kasu enten, pues, amaiur, o nerea ekipoko, ba, selekzione ondiana, behaik gehiago ukitzeu, Gu ez gehain honak eta gu kutxi ukitzeu, orduan, bueno, pues, eskertzea ere, baina, bueno, banatze hori hobeto ematea. Kazetariekin, Jon Eloidi, behar da hauekin moldatu, hori da zure jarrera edo esaten duzu, bueno, geure lan bat zabaltzeko daude, zein da, zu komunikabideekin daukazun harremana? A ber, nire ustez gure kasuan ongi etortzea dira, ez? Azkenean eskualdean reperkusioa matian laguntzen diguten guztiari ongi etortzea da, eta gure kasuan ere baian mase gara ekipoan, ez? Orduan, ez dagoen bezala ba, pertsona batek erantzun behar lagundu guztiari, gure kasuan ere banatutzen dugu, eta lan potoloena ekipoko kapeteniak erapaten dute, orduan guri gutxitan tokatzen zaigu, ba, igual irratire matela euskalduna geranak, ba, hitz egiten dugu irratire matela hori ba, euskalduna geralako, baina orokorrean manatutzen dugu. Orduan, nire kasuan ustez positibo gala, ez? Da, nire, bueno, nire guztago ez egisa, ba, hori, hitz egiten dena izela oso ona, bastante lotza maten diala, eta askotan, ba, latarra gautara itxena izela, eta ja gaztelea aztokatzen denian, ja, ba, como, agur, batzutan, nasmetura zepata, boa,
Lotza behar atzete horrean, ba, bueno, euskera zokatzenean ondo, baina ne ustez, bai da, baliabide oso importante bat, eta nik eskertu txendet, iazti gutenean hori ba. Jo, ba, partida kaso, ba, eskerrik asko, ze, ba, guretzako zabaltzuk modu, ba. Bueno, esan dugu, 1995 ona sortuak, lau hauek, sare sozialen munduan, hazi dira. Hazi eta horri biltzen dira, odei seguro. Bai, bai, bueno, al pie del cañón, esaten da, hoy momentuan egurra emoten da hor. Zer da, informazioa jasotzeko erabiltzen duzu, zeure egitekoen berri emateko zertarako dira sare sozialak zuritzen? Ez da, kira, eskenian da jendean mugitzeko. Da, eske, sare soziala bihurtu dira erraminta bat, enpresa bat moduan, da zure marka edo zure irudia zabaltzeko mundura, eta hoy momentuan gustako jatan eri kontenidu gehiago sartzea kirolana, baina lesionautan hon partetik eta, pues, pues ezin dut, orduan, nire sare soziala bihurtu da gauza bat, ni ez naizena, ikusten duzu horra gertzen dana, eta ikusten duzu nire atzoko historiakan mendian mozoloan haitzen, ez zatozu, joda, hau pertsona berdina? Ba, bai, pertsona berdina da, bakarri dakala, pues, faceta ezberdinak. Eta hik emateko, o bertxe pertsona batek? Ez, nik eroaten dut. Ah, eta itxin, aldot esan gauza bat elkarrizketen dilotuta. Bai, bai, bai. Gustatze gaten eri futboleko sistema. Pum, rueda de prensa, behin esan, dana esan, nahi da bena galdetu, eta jadakez periodiko guztiek eta ja berria itxeko. Hori da, nik uste pelotan sartu behar duzuena. Eskozo, zai. Bai, ez da? Harriamen. Eta, etortzea. Eta, bai, ez nik eroaten dut, bakarrikoinen dakatela, bueno, aholkulario, laguna da, baina pixka eta aholkatzen dezta, ba, gauza batzuk zelan aldatu, zereino. Baina, nik jaten dut marroia. Iraia, informazio jasotzeko, zure berri emateko, taldea arduratzen da hortaz, zure gauza jartzea gustatzen zaizu? Nahi kostaita zaitu. Ez zait gustatzen. Osa, nahi gustatzen zaitu zuzeneko hortan. Jende, ekipoko askok erabiltze du. Bai, esatei zuela pixkate, bateko bizia, pues, ez dakit Instagram da holako gauzei, baina eske, egon nahi zadi ez dudara usua ezer publikatu gabe, eta bonito, jendia jarraitu ite dizu, eta esatzen, bueno, pues nada, hau ondo igo hasta gizitigan. Baina nahi zau oso zalea, nahi jo ditut beste gauza batzuk. Jasotzeko? Eh? Informazioa jasotzeko, eta? Bai, baina eske, ez te gustatzen asko dutea mobilan aurren, oza, alik eta denboa gutxien eskaini nahi dut mobila eta holako gauzei, orduan, beste gauza batzuta bideratzen ere bizitzago denbora librea. Jokin, Instagram, Twitter, Facebook... Ni azkena 20 eukin. Fotolo. Amazazpi urtekin ondo sortzikin hola, eta ja... Esate itea, Persak oktare, bai, xo. Abai, Sozialak daiteko eta hola, baina... Konfinamendu ninun Instagrama eta lau unia itxinun. Denbo, banekin gaina, fiestas hartu igualo, eta behidea gonitzelo gauen oso... Da, kendu inun, bai. Haiko, bai, ez te, eta esateitea launek eta aretena dauzkea, eta baino, bai xo. Baina ikusen dut, goiko egituretatik, horri biltzeko gonbite egiten dizuetela. Bai, amara, superamara bera nero, bai? Taldea, behintzat, ibilizalea bada. Bai, bai, nire kasun egitxeak eta gutxera altitzuten lehen geixo, hola, baino, bai, partioa magitzen eta hola, bai, partioa dakagula, ontsa gainera, bai, ekipoko Instagramare bai, bai, jende gehiago jarraitzeko, partioen berri emateko, jendia bari, gure egunerokoa ikusteko eta partekatzeko, ba, nik uste bideon badala, dinamikoa dala, eta niri bai, gustatzen jataz. Bueno, gizarte bizitzako, ez dakit politika munduko, baina gizarte bizitzako gauzak, beraz, oso argitaratu zaleak ez zaretela, ondori hori atera dut, zuen pentsamentuan, baina tartek elkarrizketaren batean, mai gainean jartzen dira. Karbono isurketa buruzko zeiritzi duzu, abiadura hondiko trena, errauskailu hor dago, Euskal Herriaren buru jabetzaz, nahi zanzkero, eman zalea zara edo, ez dute, nire kirolari bizitzarekin zer ikusirik kontu horiek eta iraia zuk esate baterako ez. Bai, nik iritziak, geopublikoki iritzi hori emateten. Ba, bai, hortaz ari nez. Hoia, ez dut ematen. Bakitelako, ja ikusita eta esperientzian inguruko jasan dutena ikusita, jende asko mine ematei joala, rede sozialez, zera. Bai, sare sozialetan. Sare sozialetan jendean mine, oza, gau kritika... Sare sozialetan, barka, sare sozialetan ez izan dara elkarrizketa batean. Esan edut... Bai, a ber, eman bai, baino ez dut guztiz emango zerrakaten. Oza, nik uste nahi karrizketa itea zula, kirolari nahizelako, ez eman barretelako, erraustegia bai, o ez. Orduan, gauzak, esan behar dian momentun bestela, gendia badator hor minia magatea. Orduan, nahi hori itzai guztatzen.
Jokin, ematen dituzun elkarrezeta horietan, final aurretik, ni seguru nago, partidaz bakarrik ez, gauza askori buruz egingo dizute galdera, deserosoak gertatu zaizkizu zenbait galdera, ez duzu gogorenik, hortaz ze pentsatzen dudan esan berrik ez daukat? Ez, alde hortatik, pelotan, kazetarik eta normalen beti, ba, eskura bereko partidue, geurrengo partidue, bai entrevista batzuk igual gehiago gustatzen zaizkigula, ba, guan dala gutxi inoiz ez unin jautu benin un elkarrizketa Mikel Idoatekin, eta ba, bai, beak ja kirola eta nola bizitzezun, da gauz interesgarri gota zintzigun, da egi esan oso komodo sentitu nintzen, baina arteztetik nioz olago elkarrizketa bat, baina neire beak esan duen bezala, neire etzai gustatzen, ba, kostienten aizelako, ba, jendea are batzutan beti otea hemendik tiatzeko, beste aletik tiatzeko, eta azkenen ba, bakoitzak bere ideak eukitzetu, bere pentsamentuk eukitzetu, dena libregea, bakoitzen nahi duen, eta gui azkenen baloratu bertzegu, ba, kantxan ite duenagatik. Geo batzutan hor ikusteatik gene, pertsona bezalare aitze jezu, eo zer gauz, zautu gabe. Eta ja, aste balin bazea bazure gauz gehiota sartzen, ba, askotan, noixe. Zure bai, Odei, gotortzen zara, kontoetan. Nire guztu nire zuen. Nik esan dut, nire naizela kirolaria, baina naizela bai pertsona bat. Naturala. Naturala. Eta gauza batzuk, igual, bai, ez dutela esaten, ba, espada. Baina nik normalian, galdetzen ez dena zuzen inguruan erantzuten, no? Ni pentsatzen dutena. Eta nik uste dut askotan zabaltzen duten mesua ona dela. Nire gustatzen gata ona itxia. Orduan, aspektu hortan nik ez dut uste zabaltzen nik mesu bat txarrerako. Mm-hmm. Ez, nik uste dut bai euskaren alderako, bai ez dakit natura zaintzeko, bai, bueno, pues, gauza askotarako nik berbaitzen dut eta bustitzen naiz. Eta, boa, sartzen badia hor, imagina, sare sozialetan hor zabaltzea zuenean, beldur barik gauzak, boa. Golpiak daneti, baina, bueno, gustora. Zer, dau jende asko, esaten dena, jolin, hau autentikoa da. Autentikoa da, benetako pertsona bat, eta eskertzen dabe, eta ikusten dabe, ba, bueno. Bueno, osuk ikusten duzu, impactoa daldo zuela uki gizartean, hobetzeko, eta gauza batzuk aldatzeko. Zuk ez duzu itxi, ez Twitchik, ez... Nik Instagram erabiltzen dut. Instagram erabiltzen dut, Twitterra, uff. Twitterra ez dutengo, ze Twitterra entzartzen maiz hori ja gerra hutsa da. Bai. Junek, iritzi emango luke elkarrezeta batean, aipatu ditugun, ez dakit, gizarteko politikako gai. Itzen dezuna beti gongan norbait, alizuna kritikau. Horna, ni nire kasuan, ba, ere ez da nuan partekatuko. Osa, ni gauza asko ez dut partekatzen, askotan ere bai gure kasuan teleportikan jokatzen dugunean, askotan, dago sekzioan nun galdetzei guen, ba, gure gauza pertsonalen buruz, iditen buruz, eta bueno, gure ezten dugu bera-berako hartu daunari, gure kasuan guk ez degula nahi, gure informazioari partekatu nahi, eta hori, kirolan ingura malin bada bai, baina beste gauza guzti horiek. Euskara ala ezkara, lelo eguzi dugu hor sarren, Euskara ala ezkara, ikaragarri pozik sentitzen da, Euskal Herriko pelotazale euskalduna ikusten duenean, botileroa pelotariarekin euskera. Hori da, bueno, nik uste dut, azken aldi honetan, hor mikroa sartu ez sartu, hori beste eztabaida da, baina hori sartu ondoren jendeak hartu duen alako goraldi bat ekarri du horrek. Zuek euskaraz bizizarete, esaiguzu bai ez jokin. Bai, euneko, baino gertatu izan zaigu, ba, bazke hobetan herri osarrak igual, aldagelan, nahi adiez, nik batzuk esateiet, nik erderaz ikasitena, ez da egitela itzetien, ikierri ondo erderaz, eniko esate baino. Ikasit, ba, laun pelotako laun batzukin, ba, behak euskaraz etzekienak, no? Ta behaien partetik, batzui, ba, ikusteiet igual, beti saiatzeie ikasten, dadazkegu batzuk, ba, ba igual zenbakik ja ikasten dakie, igual kaixo, ta zer moduz, ta eskertu jenezun detaiek, ez da? Ta azkenen, denetik, baina euneko laro eta marrak, ba, bai, euskeraz ite dugu, dago esatei zutena, ba, balin badau, bat ulertzeztuna, ba, azkenen, ba, esfuerzoan jezu, eta gauden lauok, ba, erderaz ite dugu, ez? Baina, bueno, nahi alare beti naiz gehiago, baloratzeko, ba, pertsona bezala, eta, bueno, egi esan alde hortatiken laun asko gaude, kirolen, pelotan, eta, bueno, bai da garrantzitsue, hizkuntzan oso garrantzitsua da, baina bueno, beste hainbat balore ere bai netzago. Arrealean, hizkuntza aldetik eremu mistoagoa da, euskarak ez duelako indarrik bai zuen. Internazionala, azkenen alemana, suediarra,
Ja, ez da ez da, zelaien nola itzein. Baina, bueno, bai, a ber, behaiek azkenen kanpoko jendia, a ber, ni euskal jende, euskaldun jendiakin euskeraz. Baina, karo, norbait gertuatzea zaizu eta espalimaki euskera aldatu itezu, ez, denok pixkan murgiltzeko. Baina, karo, geho behaiek ikasteuen lehenengo hizkuntza erdera da. Orduan esatez, ba, euskera gehozak gutxiagotzen dihoa gure ingurun futbolen, orduan pena da, baina, bueno. Baduzu entrenatzaile bat, sentiberatasun, baina berezia daukana, euskarakiko alako jarrera positiboa daukana. Bai, bai. Esan edut, horrelako gauzak ere ikusiko dituzue, kanpo diketoretako finlandiarrak ere bazen dituzkaten, taldean. Bai, eta azkenen lehenengo itxarre, pues, kaixo bat, ozer moduz behar esan duen bezala, pues, oire baloratzekoa, ez? Datoz leku batea euskera dela ama hizkuntza bat, eta pues, bentsat esfortzu egiteu, baina bueno, gero ja betiko rutinan, ja, o erdera, o inglesa, o dana dalako izatea. June, bera-beran? Bueno, bera-beran euskera, bueno, Imanolek euskera badakita, egia da, batzutan euskaldunen gana gerturatzen denean baitzen digula euskera, zen igual, ba, entrenatzen denean da, lasuzen ketaren bat euskera zaitzen dut, eta sorionez, bera-beran gaudenen artian euskaldunen artian euskal zaitzen dugu, nik adiaz defenditzen tokatzen jatanean, ba, albak imanimana defenditzen erditxan, ba, baitzen dugu erdera eskure kontu, eta igual, ba, nahi gabe ondokoare bai, ba, igual brasilarra eta euskera txiket, itxi, eta... Baina, bueno, ja, behaiek bai ikasten dugu asitzak, ez? Azkenean neri askotan euskera asitzen jataz, eta behaiek ere bai esfortze jute behak zen da, mesela, nik ekipan, ba, ez dakat internazionalika, baina, bueno, brasilarrak eta hola, ba, etortze eskuta, kaixo, zer moz, maitia, eta, bueno, dugu asikasten gauza batzuk, eta ilusia itxen da, bez? Ez dugu, joe, ez dakaz zuzertan hitz egin behar euskera, ze, ba, zoritxarrez euskal herrizan bizitzeko, ba, euskera ez da behar eskua, baina behek itxeute esfortzu eta, bueno, entrenamentuetan eta hola, ba, zuazen egon nahi zenean, zuazen egon nahi zen euskararikan, Barakaldon, eta gisa Donostin beraberan askoz gehitxoa hitz dela, eta nik asko eskertzut. Bueno, zure jardun, esango genuke, individualagoan, kolektibotasunetik kanpo, euskaratze zein dardauka, atletismoan ez dakit, zuen entrenaldietan. Ni asko mugitzen naiz ja Espainia mailan. Nire pelotamen Euskal Herri mailan mugitzen den moduan, bai, ni ja entrenamentoak eta Bilbon ditzen ditut, joan Madrilera joango naiz operauta gero. Eta, lehen, Deustoko, mutu ja ez dakit, negaratzen izenak. Egin daben, esan dago, ez, hango egoera linguistikoa, naiz eta jendia jakin euskaraz ez da berabiltzen, edo ez daka maila altua eta ez da berabiltzen, eta nire entrenatzaia erdalduna da, ointxe Rusiar bat etorri da nirekin entrenatzera, eta bertako euskaldunak esango dut, ba, euskaraz ez da behitzen, orduan eurekin erderaz behitzen dut. Hori bai, ba, bertan dauzen euskaldunak, ba, Kerman, bera lagun bat, Irati, eta eurekin, ba, euskaldunarekin beti euskaraz behitzen dut, hemen zuekin moduan, eta familian eta lagun artean be euskaraz. Eta ni saiatzen naiz, euskaren alde egiten, eraten dut kamiseta bat askotan euskal kirolari, kuarentenaren emon zestena, eta Instagramen behor gerra hori dakanik euskera, erdera, zer erabili, jende gehiago zen dira llegatzeko gero beti datozkizu, ba, kexatzen ez, euskal duna dira, joa, segaitxik egiten duzu erderaz, eta erdalduna dira, joa, baskuentze beste gunean dira, eka, eske, azkenean berotu itxetu, zatu, zu saiatzen zara, ondo egiten saiatzen zara, jende guztiare llegatzen zure partetik euskal herrizan alde, euskal alde, maite dozunan alde egiten, eta beste aldetik, ba, hori, ba, jendian alde, eta azkenian beti da baten bat, beti hau zehazen, zato zuna, joli, potroak ikutze da, zato zuna. Eta, ba, bueno, ba, beste lehen tudelako hori ikusten, ba, euskara negoerak bat tristetu egiten dezta. Baina unkitu denok unkitu gara hori. Ba, ni unkitzen nahi, eta isi, malko bat urten jata, eta zato, jolin, bada un munduan, amen, bada euskal herrizan, jendeak euskaraz dakina, eta gero euskaraz paso itxen da dena. Amen, alboko herriko eta zuk nire egon zara eskolan, nire berdinek hasi dozu, gurasoak euskalduna itxuzu eta danakin erderaz itxuzu eta zure izkuntzataz eta zure herrizaz paso itxen dozu. Eta gero batzuk, ba, jo, egoera zail baten dauzenak, eta, ba, benga, euskaran alde ingou, eta herri hau, kultura bat defendatzen alde, eta holako jende gehiago behar dela gure artean. Bueno, ez dakit, galdera erantzunetarako tarte bat agindu da zuen, antolakuntzak, eta ikusten dut, ba, ordu biak eta hogei luze joko genuke, bueno, neure aldetik, bakoitzari momentu honbat eta txar bat, bere kirol bizitzan. Oain, pasapalabra. Bai, bota, Ireia, momentu honbat, a ber, momentu honbat, hause bizitago momentu honbat. Ez da, originaltasun arrastorik ez duen galdera da. Futbolian, ez? Bai, futbolian. Erreginen kopa, irazien unekoa.
dena, urbiltzea, herri guztita, Euskal, bueno, Gipuzkoako, zera, herri guztita gertuatu ginen momentu, oso politia izan zen. Eta txarra, lesioa. Inork, ez du nahi bizi, ba, lesioa. Jokin. Politxena, igual, debuta, geroztik eukitu dula, garaipenak dola, baina momentu hortan aldagela jun lehenengo aldiz, eta ba, nire idolokin, da, eta gero frontoia atea, eta inoiz zenu jokatu frontoi baten dena beteta, eta dena herriko jendea, familie launeek, oi, politxena. Eta txarrena, amairu, amalau urtekin edo, txiki-txiki gehatu nintzeni, bueno, txiki-txiki gehatu ez, txiki neon. Ordun. Bai. Eta urte bat eukin nuen, ez dakit, bi, iru, lau, partidu irabaziko nitunak, erabat galdut, ze denak azintzien asko, eta kiston egurre gartzen nitun. Eta urte hoi, pixka desmoralizauta pasan nuen, baina hoi, etortzait hola da, bestela ez dakit. Neumotoraz bat eukin nuen, lau hila beteo geldi honitzena, baina ez dauketola bestela txarrik. Ez, bakar-bakarik gauzatxi, hor partida horiek galtzen zenituen fizikoki sortu zen aldeagatik edo pixka bat? Ez, handik bi urte harrapatu eta nik ematen ego, buelta. Baina bai, adin hortan asko notatzea. Asko notatzea. Dune, momentu on hori. Ni momentu ona... Edo ez da, etorri horrein dik, Euskalo. Hemen, hogeita bat urte hori buruzarek gara izena, etorri. Ondiokan, espero, eto biak etortze bai, ez? Bueno, nik ustez bere ez izena hola izan zala aurten Donostin Reginan Kopa. Bueno, ilun behik ustia hola bete eta zenbat afizio etorri izan, zenbat elgoi bartar etorri izan bai, ara gertero izan ikustean eri bai ilusio bere ez izan zauztan, eta hori ikustean euskal atxak erantzun zaban holako txapelketa batera, banetzako zabe ez izan zan. Eta hola, txarra esango neman bebai, ba, gaztio ban nintzanean, ba, nire lehen urtean, zela izuteko kanpo gabe nintzanean, uda batian, eta nintzanean jun Europea jokatzera, ba, netzako, ba, golpe gorra izan zen, da, bueno, hasian ba, joia, bion gero motivazio, ba, ez, urren urtean mutatzeko, baina, bueno, golpe gorra izan zen. Ok, Harri, erremate. Momentu hon bat, holan asko goratzen dutena, 2020ko Espainiako txapelketa, aurreko azte buruan, Espainiako errekorrain berri neuan, eta Espainiako txapelketan indoian lehengo, eta azkeneko jaurtiketan aurreratu zesten, baina aurreratu zesten gainera ondo aurreratuta, ze ez neuan txapelketa hona itzen. Eta gelitzen jatan urteko azkeneko jaurtiketa, eta jokatzenan Espainiako txapelketa hor, eta bueno, zeten zio, ze sufrimendu. Jaurti, fum, internet da bidixo nago zo ikusi. Egisa, oso, horro datzo toiuka bat, eta komentaristen komentarioak eta oso nadia. Eta, baba, jaurti neban nire bigarren markarik ondena, 83 metro terdi, Espainiako txapelketako rekorra, eta, bueno, zena, uff, eta zauri bat inoan hemen, moztu neban atzaparra. Bueno, eta momentu txar bat, hori, nire ukondo kolezioak inoan, baina ez dakit txarren zei aukera, zorbaldako lezioak, urte hau, lezioak, orokorrean lezioak, beti nik zoritxarrez, beti soñian dara matzat, ez bada ukondua, da adutora, ez bada pubisa, gero... Baina, bueno, kirolan bizitza da, ez? Eta batzuk dakego lesionatzeko joera gehiago, ez atzu gutxiago, baina nahi tokatzea eta lesionatzea, eta torna bilburrukan beti. Bueno, zuen adeitza. Galderan bat egin nahi izan ezkero. Hortxe, mikroa. Mikroa, hortxe. Galderan maltzur bat jokin egin. Amezketarra eta atletik zalia. Adarra jatzen diete, ala izan ere, Jose Marik zuzenduko dizidak, ez? Jose Mari, ondo portatuaz, ez du galdera horien, beti galdera iguala, da, galdetu zuen esan da, ara, hemen. Baina hori ezaguna duk nik. Jose Mari, zuzenduko ziak, ez, garai batean Gipuzkoan, atletik zaliak ziren, bi muturretan, ez, hemen, Debarruan, eta besteak, Irun, Hondarribi, Pasai alde hortan. Belaunaldi kontua gehiago, belaunaldi kontua gehiago zen, gure... aurreko belaunaldian asko ziren atletik zaleak erreala orduan bigarren mailako edo... Erreala txapeldun izaten ez da zintzen ezkero ziren, bien tarteko hori errealaren esklusiba zen. Nik uste dut aurreko belaunaldi horiek aleren batzu botazituztela eta horiek ernetu direla eta nun baita. Ziria sartzeko besterik ez, eh? Ba, lase. Markatu. Lase, ahi, jo, eh? Ni esateitea txikitan, gurasok da esateitea realekoa ditzela txikitan. Baina osaba bat neuken... Aletikekoa, beti anik, eta beti oparitzen zikina trajek aletikeko, eta hola. Dago dauketen oroitzapena da, tiko ustatez zitzaitela, geho jeste ustatez zitzaiten, da hasi zitzaiten, geho samamesea junitzen behin, da han fula nola bizitzean da, beti gustatu izan zait. Nire ustez oso politia, ez esaten hemen ez zetzen. Baina, bai da egie,
adibidez, nire profesionala izan aurretik, ba, gehi honitzen, eta guain nire ja beste erabateik ustet eta estetik usten rivalidade hori bezala, o, azke realene bai laune bauzket, nanoetare bai askotan juten, naiz. Baina bai, galdera hori askotan ateatzen zait, eta ulertzeko da, ulertzeko da galdera. Taino, desente gaude amezketan, eh? Bai, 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 desente gaude. Gure barri hone desente. Bai, bai, bai. Ez, ez, ez. Da, ni aletikeko, baina bilbaino, eh? Asko. Difentea da, eh? Difentea da. Erarik egiko zuenik, eh? Ontsa, profesor. Bos minutu, on lau minutu dauzkau. Bala, ez du, borzeo, komakinia ez da, Jose Mari? Gu, gu sokari tira egiteko pres beti, orain. Zuek esango duzu. Nen beldur bare gainera. Ez dut inori botella otako. Nahi duzu, nabano, ba, emetxo ziko dugu orduan. Mila esker.